Washingtonen gaude, Kapitolioa dugu atzean, eta egunotan ospatzen da Smithsonian Folklife Festivala hemen. Festival jaialdi garrantzitsua da, eta euskal kultura da urtengo gonbidatua, eta horregatik etorri da Euskal Herria Bilduren ordezkaritza bat Washingtonera. Zertarako, ba, bertako euskal diasporarekin, bertako politikariekin, harremanak sendotzeko eta estutzeko, iaz goizeko jaialdian egin genuen bezala.